Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan gurean Asier Biorrun izango dugu Nafarroako korrikako arduraduna korrikari buruz hitz egiteko. Ondoren, labetik Imanol Karrera etorriko zaigu martxoaren 17ko greba orokorraren berri ematera. Horren aurretik, errepasatu dezagun aste honetako agenda. Cibibox Kondestablen, Sergio Andrés Ipuin kontalariaren Cuentos bajo cero izango da eguerdiko 12etan. Bestetik, Cibibox Mendillorrin, Otsailaren 7an, larunbata, Zoom izeneko itzalaren antzerki fisikoa umetxo eta familiendako. Lehenengo pasea goizeko 10:00 izango da. Cibibox Jus Larrotxan, aldiz, larumatean baita ere, arratsaldeko 5etan mahai jokoen lantegia familian izango da. Elkarrekin mahai jokoak ezagutu eta barre egiteko aukera. Igande honetan amaituko da Pedro Osés, Joaquín Resano, Javier Mina eta Ernesto Murilloren 4x4 erakusketa, Pabellón de Mixtos erakusketa salan. Orain, aztertu ditzagun gaurko komunikabideen azalak. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gobernuak pentsioen igoera onartzeko dekretua zatikatu du. Lehenengo puntuan, ministroen kontseiluak berriro onartu du bere birbalorazioa, baina bere ezezkoa eragin zuten beste neurrietatik bereizita. Bigarren puntuan, EAJarekin bat dator etxebizitza bakarreko jabeen ez ordainketen aurkako babesari dagokionez. Argazki nagusian, Bernardo Ziriza, zinegotzioia, eskuinean, Javier Esparza, UPNko bozeramailearen eskuhartzeak entzuten. Honen titularrean, Esparzaren kontrako galdeketa nagusia belatesaria emateko irregulartasunak frogatzen saiatzen da, eta Ziriza zinegotzioiak baieztatu du hori legezkoa eta garbia izan zela. Horiz, alde batetik, Osasuna, neguan bigarren gastu gehien egin dituen taldea. Bestetik, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Falla eta Lorca batzen ditu. Jarraian, 16 urte betegabeko haurrak sare sozialik ez. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroa migratzaileen erregularizazio masiborako prestatzen ari da. Bestetik, UPNek hautagaiak izendatuko ditu lehen hauteskunderik gabe eta tokero ikusmiran duela. Jarraian, 8 urteko espetxe zigorra bere familiaren erregistro medikoak 1300 aldiz baino gehiagotan sartzeagatik. Azpian, urtarrilean 2500 lanpostu suntsitu ziren, hilabete horretan kotizatzaile kopuru errekorra erregistratu arren. Eta azkenik, 16 eskola publikok babesten dute ikasgeletako jazarpena prebentzitzeko programa. Diario de Navarra egunkarian, honela dio lerroburuak. Pedro Sánchezek amore eman eta pentsioak salbatzeko lege dekretu garbia sinatu du. EAJak etxegabetzeen moratoria leuntzea onartu du. Junts eta Podemos aurka daude. Irudi nagusian, lehenengo balkoian gertakariak kaltetutako etxea. Honen lerroburua, krimen bat agerian utzi zuen eztanda. Leherketa baten ondorioz 3 pertsona atxilotu dituzte Obanosen marihuana erretxina maneiatzen ari zirela. Eskuineko berrietan, batetik, Zirizak, PSN, bere bertsioa ukatzen du Senatuaren batzordean. Jarraian, gobernuak sare sozialak debekatuko dizkie 16 urtetik beherakoei. Azkenik, PSN eta Kontigo Zurekinek erlijioko irakasleei ematen zaien babesa kendu nahi die. Goiko berrietan, San Blas ospakizun gozoa. Bestetik, 37 Iruñeko soto okupatuak. Azkenik, Etxarri Aranatzek futbol zelaia estrenatu du. Gara egunkarian, horrela dio lerroburuak. Aiaraldea eta ezkerraldea, enplegu erregulazio espediente berri baten zain. Tubos Reunidoseko sindikatuek 2 greba iragarri dituzte. Amurrioko eta Traparango lantegietako langileak murrizteko planaren xehetasunen zain dauden bitartean. Argazki nagusian, Roberto Mosso. Orain arrakasta erraldoi hauek lortzen ditugu, baina lehen, beste batzuek behetik gora egin behar izaten genuen. Kazetari gisa erretiratu berri den Roberto Mossok,
Zarama taldeko abeslari mitikoak Flores en la basura, loreak zaraman, berrargitaratzen du. Euskal rock erradikalaren urte luzeen lehen pertsonako kontakizuna. Autofikzioa, belaunaldien kronika eta begirada kritikoak kontzientzia kolektiboak, musika, kaleak eta kontzientzia kolektiboa markatu zituen garaiari buruz. Tartean, txertoak. Osasun sailak 8 egun behar izan zituen kaltetutakoak aurkitzeko. Ezkerreko berrietan, EAJarekin egindako akordio batek pertsona zaurgarriak etxetik ateratzea ahalbidetuko du. Azpian, adin txikikoei sare sozialen erabilera mugatzeko neurri berriak. Jarraian, mundua. Israelek Gaza zerrendara itzultzen uzten dituen palestinar gutxi batzuk gaizki tratatzen eta estortsiopean jartzen ditu. Azkenik, neguko olinpiadak. Izotzetik elurrera, 5 euskaldun lehiatuko dira Milanen eta Cortinan. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburu nagusiak. Espetxean sartzeko 10 eguneko epea eman diete Zuluetari eta Enparantzari. Lehenengo puntuan, Espainiako Auzitegi Nazionalaren jakinarazpina jaso eta ezarritako epean ez aurkeztuz gero, biak indarrez eramateko aginduko dute. Bigarren puntuan, Auzitegi Gorenak urtarrilean berretsi zituen euskal presoen abokatuen kontrako kartzela zigorrak. Argazki nagusian, mehatxatu eta hilabetera, argazkia etxe zurian. Urtarrilaren 3an, Nicolás Maduro Venezuelako presidentea baitu ondoren, Donald Trump AEB-tako presidenteak Gustavo Petro Kolonbiakoari mehatxu egin zion patu berbera izango zuela. Horren ostean, telefonoz mintzatu eta bideratutzat jo zuten harremana, eta hori irudikatu dute biek Washingtonen. Ateak itxita bildu dira, eta Trumpek beste agintari batzuei baino harrera apalagoa egin dio. Ezkerreko berrietan, Madrilek dekretu berezi batekin eguneratuko ditu pentsioak. Jarraian, Espainiako presidenteak sare sozialak debekatu nahi dizkie 16 urtetik beherakoei. Ondoren, enplegu gehien galdu den urtarrila izan da hegoaldean, 2013tik. Azpian, isa sare sozialaren egoitza miatu dute Frantzian, eta Elon Musk deklaratzera deitu. Azkenik, neguko olinpiar jokoak, Lucas Egibar irabaztera, eta Álvaro Romero ezustekoa ematera. Beheko eskuineko berrian, Antxinen Mendizabal idazleak dio, ume izatearen magia aurkitzea eta hortik idaztea gozamena izan da. Goiko berrian, euskal aktore eta zinegile kuadrilla gaztea Madrilen elkar babesten. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio lerroburu nagusiak. Urko Gartzia, Aroztegiko auziaren bide judiziala ez da akitu, borrokak segitzen du. Kartzela zigorra saiestea lortu bazen ere, Aroztegiko epaiaren ebazpenak isun ekonomikoa ezarri zien duela 4 hilabete, beren lurraren defentsan jardun zuten 7 auziperatuei. Orain, 70.000 euroko zigorrari aurre egiteko kanpaina abiatu du Aroztegiko Elkartasun Komiteak. Duela urtebete, 2025ko otsailaren batean, milaka lagun Iruñeko kaleera atera ziren lurraren defentsan kriminalizaziorik ez lemapean. Aroztegiko auziaren karietara epaitzear zeuden baztango 7 auziperatuak babesteko antolatu zen manifestaldi hura. Akusazioa ez zen edonolakoa. Talde kriminala izateagatik kartzela zigorra eskatu zuen akusazioak, Palacio de Aroztegia SLek. 7 horiek ez ziren soilik 7, beren lurra defendatu eta babesteko eskubidea duen herri oso baten ordezkariak baizik. Aroztegiko Elkartasun Komiteak nabarmendu zuen gisan. Epaiaren ebazpenak talde kriminalaren akusazioa baztertu bazuen ere, isun ekonomikoa mantentzea ebatzi zuen, 62.000 euro orotara. Manifestaldi hartatik urtebetera, zigor ekonomikoari aurre egin ahal izateko kanpaina abiatu du orain Aroztegiko Elkartasun Komiteak. Eskuineko berrietan, batetik, Pliegoren alabak, Iruñeko lehenengo emakume argazkilariak. Esmeralda, Blanca eta Isolina Pliego Soler aizpak
estudio propioa ireki zuten 1924an. Bakarne Atxukarrok Iruñeko lehenengo emakume argazkilarien biografia berreskuratu du Gizalabak sekzioaren atal berrian. Bestetik, Marti Suprim, pertsonaia gorrotagarrienaren garaipena. Gontzal Agote, Marti Suprim filmaz mintzatu da Gontzal Records irrati plazako zinema atalean. Marti Mauser, mahai tenisean edo pinponean neurrigabeko handinaiz jokatzen duen gazte saiatua edo zertarako prest dago bere ametsa betetzeko. Besteak beste, Karol Dun zinema izarraren laguntzaz bere handitasuna erakutsiko dio mundu osoari. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Asier, ongi etorri gurera, zer moduz? Eskerrik asko, mintxe, guain korrikaren zirimola eta gurpil horretan eraba sartuta. Oso ondo, konta eguzu pixka bat, nor zeran, zerri buruz hitz egitera zatozen gaurkoan? Bai, bueno, bani Asier Bihurru najuria naiz, eta egun korrikako Nafarroako arduraduna naiz, eta bueno, gaur zuekin solartuko gara korrikaren inguruan. Despistaturen bat baldin badabil hortikan, konta eguzu zure hitzetan laburki, zer da korrika? Bueno, korrika euskararen aldeko ekimen erraldoia da, 2 urterik behin egiten den ekimena da. Eta, bueno, 2 helburu ditu bereziki batetik euskara sustatzea, euskararen normalizazioa bilatzen dugu korrikarekin, eta gero bertzetik ezin dugu ahaztu AEK dela korrikaren antolatzailea, AEKak hainbat euskaltegi ditu eta euskaltegi sarea du Euskal Herrian zehar, eta AEKak egiten duen lan hori ekonomikoki laguntzeko horretan aritzen da korrika, ez. Ez dakit, aprobetxatuko nuke igual aipatzeko aurtengo edizioak dakarren leloa dela Euskara gara, eta usten baldin badidazu igual egingo duana da, ekarri dute aurtengo mezua, eta igual irakurriko dizuet horrela, laburrez, mezuak irauten dira. Vale. Euskara gara, euskara herria naiz, bizitzeko era, izateko modua. Suaren antzekoa naiz, beti bera, beti berri. Ongi etorri nire etxera, gure etxera. Iraganetik gaur egunera, ateak beti zabalik ditugun babesgunera. Zuetani euskara gara, bat gara. Milioi bat euskaldun gara, eta gehiago izango gara. Biziberritzen den komunitate aske eta irekia gara. Elkarrekin sortuko dugun etorkizuna. Alderik alde zeharkatuko dugun Euskal Herria gara. Eman hitza eta eman pausoa. Erdigunean jartzeko aniztasuna eta elkartzaintzea. Eman pausoa eta aktibatu. Lehen lerroan nahi dugu helduen euskalduntzea. Guztiok gara ezinbesteko. Pertsona bakoitzak du balioa. Hiztun bakoitzak garrantzia. Euskaltegian izena eman dugunok, euskara lehen hizkuntza dugunok, kanpotik etorri garenok, euskaraz, Euskal Herrian ikasi eta bizi nahi dugunok. Guztiok herri bat gara, euskara gara, aditu korrikaren deiadarra, izan gaitezen dardara, izan gaitezen indarra, piztu da korrikaren garra. Interesgarria ditu zait, norabait igual, korrika hitz egiten dugunean jakitea eta ekartzea aurtengo ediziora, hau da, idatziz jaso dugun mezua. Oso interesgarria, erpin asko izan ditzakeen mezua, guk bereziki igual, heldu gara, 24. edizioa da. 23. Arro herri adirazi genuen, arro dagoen herri horri hitz egin genion gaur egun ere, 24. korrikan berdin egin nahi dugu, ez? Jende horri ere
hitz egin nahi dugu, pertenentzia sentimentu hori ere auspotu nahi dugu, eta, bueno, tartean hor lerroetan, ez, ongietorria eman zaio jendeari, ongietorria ere euskarara hurbildu nahi duen jende horri guztiari, ez. Despistatu horien artean igual olakoak badira, ez. Eta, bueno, Xaloa igual ez dute ulertuko, baina igual ikusiko dute, eta ziur naiz, Xaloa ikusten duen, Xaloa telebista ikusten duen norbaitek izanen dituela. Ez euskaldunak ez diren lagunak orduan, horiei ere, olako mezua pasatzen aldiegu, ez. Hurbildu zaitezte euskaltegira, hain zuzen ere, ez dakit gero ere sakonduko dugun edo ez, baina tartean errandugu ez, helduen euskalduntzea lehen lerrora pasatzea izan litzatekela horrako aurtengo edizioan dagoen helburutariko bat. Ez orduan, hasi gara azaldu zer den korrikan ere hitzetan, baina, laburbilduta horrela aurtengoa dakarren ere bota dugu. Idatzia oso polita da, ez dakit idazlearen batek egin duen, edo zuen artean egin ez zuen, edo... Bueno, hau da pixkat bat dagoen auzolana, ez? Guk horrelako mezuak egiteko, ideia ikaitza bat egin nui da, hainbat lagunek parte hartzen dute, ekatik barne eta gero, kanpoan ere eskatzen da, igual batzutan zuk zer uste duzu jaso beharko genukela, ez dakiz zer, eta horren artetik gero abila den pertsona bate jarri idazten. Gaitasuna hor gaitasuna... Bai, zoriondu barra hau idatzi du nari, ze ideia nolabait barne bildu den, baina anonimoa da, ez dago atzitik ez idatzi du, ez dakiz idazlek edo. Hori da gero azkeneko mezuan ikusiko da, lekukoaren barruan doan mezu horretan ikusiko da. Bai. Aipatu duzu 24. edizioa dela hau, Hori da. Eta 2 urte baina egiten da, gutxi gora bera 48 urte, edo, Bai, kalkulo hori egin da 48 lirateke, 48 dira, ze, hasierako urteetan urte batean eta hurrengoan hori da, jarraian egin zen, baina hori, bai, 45 urteren bulta 1980an okerrez bali manago. Urte asko pasa dira. Pasa dira, bai. Zerk egiten du oraindik korrik antolatzeak merezi izateak? Bueno, merezitza ez dakit erabiliko nukeen, gehiago igual zergatik egin behar dugun, ez? Nik badakizu zer espero duan, momentu batean mereziko duela korrika egitea, eta zeinean erraten dugun, venga, oain merezi du korrika egitea, baina ospatzeko, euskararen normalizazioa eta euskarak bizi duen egoera egokia den egun horri, ez? Orduan, barkatu atrebentzea baina igual hori, ez? Zergatik gaur egun, 2026. Urtean, eta 25 edizio ondoren, oraindik ere korrika egin behar dugun, ez? 24 edizio ondoren, markatu. Gaur egungo euskararen egoera, ez dakit, alderatzen baldin badut orain dela 45 urterekin, jendeak erren du, gauza batzuk aldatu dira, eta hobetu da, ez dugu ukatuko, ez dakit orain dela 45 urte Xaloa bezalako proiektu bat ateratzen alko zen, ez? Orduan, hor, Xaloa telebista bezalako proiektuak ateratzeko, seguramente gauzaren batek bide egokia hartu du, ez? Baina, larrialdi linguistikoaz hitz egiten da asko, oldarraldiaz hitz egiten da asko, gaur egun Nafarroan oraindik ere 3 zona ditugu, ez? Ez dakit, oso normalizatua dugun zerbait, baina ez dakeri hutsa den zerbait, ez? Euskaldunok segun eta ze jatorria dugun Nafarroan edo nongoa garen, eskubide batzuk edo bertze batzuk ditugu, ez? Orduan, horrek guztiaren gatik, korrika egin beharra dago. Guk euskaltegiok, aekako euskaltegiok bizi dugun egoera, ez da orain dela korrika hasi zeneko garai horietan genuen egoera, hor ere urratsak eman dira, baina nik uste dut oraindik gauzak aldatu behar direla, eta hor badirela hainbat kontu errandua moduan aldatzeko, eta horregatik hain zuzen ere helburuak hor daude goi-goian korrikarenak. Zoritxarrez, ez diren gehiegi izan behar aldarrikapen hauekin korrika egiteko urteak. Antolakuntzari begira, korrika, akaso kanpotikan ikusten da festa bat bezala, zerbait polita, ederra, barrutikan nola bizitzen da hori? Bueno, eta hala da, ez, korrikak badu hortik asko gola ikusten da, baina nik uste dut hortik asko duela. Barruti, askotan ikusten dugu
festa moduan, nik uste dut beti ikusiko dugula zerbait polita moduan, lehen kameretatik kanpo, hori erran ez, orain gu gaude, ez, bete-betean lanean, orduan batzutan, hor ikustu duzu putzu sakon bat ateratzeko zaila izan daitekena. Hain zuzen ere, horako gauzak antolatzeak dakarzkilako, dakarrelako lan handia, ez. Baina, zentzu hori kenduta igual daukan lana beti oso erronka polita ikusten da. Nik uste dut, euskararen aldeko lana gogoz egiten baldin bada, gustora zaudela, ez? Eta helburu eder bat lortzeko sinisten baldin bauzu horretan lanean ari zarela, horrek, mugitzen dizula eta aukerak ematen dizkizula, eroso eta gustora egoteko. Kendu gabe, lehen erran duan, ez? Badira momentu batzuk, hau batera behar da, iritsi da, hasiera egun iritsi da, eta orduan, hau ez dugu banatu behar da, horrelako gauzak ere baditugu, eramangarriak. Horregatik da 2 urterik behin ere, nik uste dut, ez? Bai. Antolaketan, bertzen oso zaila delako daramagun erritmoa eramatea, eta, 2 urterik behin etortzen denean, atxeden hartuta, eta gogo. Hore ipatu behar nizun, korriak, itxuraz behintzat nik uste dut lan handia dakar, Euskal Herri osoa zeharkatzen duen zerbait, infrastrukturaletik ere bai herri eta hiri askotan ekitaldi pila antolatzen dira. Zein esango zenuke dela korrikaren lorpen logistiko handiena? Edo zailena? Bai, ez dakit zaila da igual pixka bate galdera horri erantzutea, ez? Logistikoa, nik erran nuke lorpenik handiena, eta igual logistiko hitza, gero erantzunen dute logistikoa da, azken, korrikaren ibilbide horretan zehar, korrikak parte hartzean izan duen aldaera, ez? 4 euro izatetik 11 euro izatera pasa gara, ze sarea duen korrikak, ze ni ona heldu naiz, orain nire aurpegia hemen ikusten da, baina hemen ondoan 11 lagun dago, ez? Horiek guztiak orain nire ahotik hitz egiten ari direnak, eta horiek osatzen dute sarea, ez? Korrika batzordeak osatzen dituztenak, eta ze nolako hori erranduan moduan sarea dugun, ez? Ze edadura duen, eta zenbait jendek parte hartzen duen, bai lasterka, korrikan, ez? Eta bai gero antolaketa lan hauetan, ez? Bakoitza bere ardurarekin, baina zenbait jende. Eta gero logistikoki igual gehiago izan daiteke ikusten den zerbait, orain dela hainbat urte telefonorik ez genuen, esku telefonorik ez genuen, pasa egiten telefonoak izatera eta gaur egun korrika badu bere app-a, ez? Korrika asmatu zutenek edo korrikaren ideia izan zutenei, seguramente garaian olako zerbait erran eta zer kontatzen didazu, ez? Oso ikusgarria da igual korrikak duen 24 orduko jarraipen hori, ez? Telebistan, interneten ikusteko aukera hori, igual logistikoki hori izan daiteke handiena, ez dakit, bertzen horretek entzun manau igual bertze zerbait erranen du, ez? Baina, hor teknika dago, 24 ordu egon behar da, jende batek egin behar du horren zainketa ez, baina jarri dut, eta horri gehituko nuke hainbat kontu ere badirela, ez? Badago gero furgoneta bat doa, hor ekipo bat dago, guk ere barruko lanetan hor teknologikoki ere asko aldatu da bizitza, orduan, horre egon daitezke gauzak. Daukazu antolakuntza aldetik, edo barne korrika horretatik anekdotaren bat, edo kontakizun aipagarriren bat? Ez dakit barne den, nik igual horrela korrikan oso bisualak izan diren gauzak ezagutu ditugu, ez? Igual guraldiarekin harremana dutenak, ez? Orain dela 2 urte oso birala izan zen irudi bat elurraren zeratik, ez? Elurra egin zuen, korrika badator, ni hemen izan, eta korrika badoa, ez? Ari da, eta batean topatzen du elurra, ez? Eta, korrika jarritzen aldugu, baina nahi dugu ere furgoneta joatea, hor jendeak lagundu zuen pilo bat, ez?
eta lortu zen, bueno, pues, eguraldiak sortu digune oztopo hori gainditzea, ez? Metafora bat izan daiteke ere, pues, oztopoak gainditzen ari garela euskaldunok eta bueno, aurrera goazela, ez? Horrela ekartzen aldugu. Baina bueno, hor auzolana egon zen eta hori horrek lortu zuen, korrika aurrera jarraitzea, ez? Korrikak aurrera jarraitzea. Lurrarekin dagoen bertze bat, eta igual horren ezaguna ez dena, nik uste dut garai horietan sare sozialik ez zegoelako, baina okerez banago, 15. korrika Orreagan hasi zen, orain zalantza dut 15 edo 14, bueno, Orreagan hasi zen korrika edizio horretan, gauza bera gertatu zen, Orreagan normalena da, korrika den edatetan elurra egitea, elurra ere Euskal Herrian martxoan eta apirilean bere agerraldiak ere egin izan ditu, eta espero ezagun horrela izatea, eguraldia horren bertze ez aldatzea. Bueno, barran nizuk horrelako elurtea izan zela, eta pentsa plaza horria bazegoen estenatokia montatuta, eta plazan olako elurre zera, geruza, eta ezin zen bertzeleku batetik hasi, bueno, hor berriro ere herriaren auzolana, traktore bat eraman, palekin, badena garbi, eta nik niri hau kontatu ziaten, zini joan nintzen gozatzera hasiera horretaz, eta ikusten zenun, plaza irekita, eta, bueno, elurra bazterretan. Bai, hori da, bazterrak elurrez beteta, olako, metro bat ez dakizetzen, horra pilatuta, eta, egia zehongi, norbait garbituko zuen, eta gerora kontatu zidaten, eta hala izan zen ez, jendeak zeratuta. Eta, bueno, ez dakit, igual bertze bat horrela kontatzeagatik, eta azkena antolakuntzarekin harremana duena, igual barrutik bizi izan genuelako oso... Bueno, pues, horrela ez dakit aterako zaidan, baina barrutik ez, eta kezkaz bizi izan genuen. Eta hau izan zen, 13. korrikan bukaera egiteko arazoak izan genituen, baimenak eskuratzeko, bueno, oso gaizki ibili ginen, politikoki ere bertze garai batzuk ziren, baina hor debekuak eta epaiketak egon ziren tartean, korrika bukaera egunerako, badago pertsona bat arduratzen dena korrika bukaera antolatzen, hori urtero egon da, urtero ez dakit, baina bai aspalditik horretaz arduratzen den pertsona bat dagoela. Bera saiatzen ari zen berlan egiten, baina ez dakien oso ongi non bukatuko zen, eta korrika bukatzeko, korrika asteko aste bat edo bi aste lehenago, baimen guztiak eman, eta hor makinaria guztia martxan jarri ez, eta oso polita izan zen, korrika hori amaitu zen zezen plazan, oso polita izan zen, hor egon zen argazkia, bukaeratik hasita, baina ederra izan zen, deialdi bat egin izan genuen, jendea mesez etortzeko laguntzera Montaian, maiz zuzen ere, horren bertze lan genuen egiteko bi aste lehenago, ez ginela basto ematen, ez ginela iristen zera guztietara, eta zenbait jende etorri zen. Horren bertze jende etorri zen, ez genuela banatzen lana, ez hori zuk egin hau ez dakiz zer, eta... Sobera jende. Bai, sobera jende guk ere, igual gehiegi prestatu gabe horren bertze jenderako auzolan hori, baina, bueno, hori bertze bat izan daiteke. Eta, bueno, barne bilduz, azkenean, edo labur bilduz, oztopo hauek edo gertatu diren anekdota gehienak, ezagunak igual gehienak, baina, bueno, jendearen gogo eta indarre horrekin atera dira eta guztiak gainera zoragarri. Aipatu duzu lorpenetako bat, korriken lorpenetako bat dela hainbeste jende biltzea, ezta? Eta momentu jakin batzuetan, haien laguntza jaso duzuela, orain aipatu dituzun anekdotan bezala, jende ezberdin asko biltzen da, inplikazio handia dago partaiden aldetikan, zerkera egiten du inplikazio hori eta hainbeste jende mugitzea hori, zer rol dauka emozioak hemen? Bueno, berebiziko garrantzia du emozioak ez, eta nik uste dut gainera zentzu positiboan, ez? Nik erramar nuen jendea ikusi dut, nik neukere negar egin dut momentuaren arabera, mugitzen aldizulako zare, baina zentzu negarrak tristezia batetik sortzen ari zaizu, ez? Negarrak baino negarra, baina gero bukaera hori dauka, ez?
momentu horrek zentzu positiboa ematen dizula, eta zure ematen dizu horrelako, erabiliko dut puntz hitza, puntxo bat ematen dizu, eta bum, aurrera jarraitzeko. Eta zergatik gertatzen alda hori, ez? Nik uste dut, eta gaur egun geroz eta gehiago joera dugu gurera izteko individualismotik aritzeko. Jendartea oso individualista da, eta batean iritsi da, ostras, holako historia bat, ez? Kolorez betetako zerbait, eta kolorez diot soilik leloak kolorea duelako, baizik eta kolorea ematen diolako bizitzari, kolorea ematen diolako aldarri bati, hizkuntza bati eta herri bati, eta zuk zuretik egiten zuenan horra ikustu duzu jendea, ez? Eta kolektibotasun horretara pasatzen da. Eta nik uste dut horrek, gure gara, nik uste dut ez garela jaio individualistak izateko. Orduan, individualista garenez, begiratzen dugu eta, ostras, kolektibotasun horretara pasatzen gara, jendearekin egoten gara, eta horrek nik uste dut sortzen duela horrelako postasuna, ez? Gero, emozio asko dago nik uste dut ere, 24 korrika dira, ohituraz hainbatek izanen dute parte hartzeko, ohituraz parte hartzeko hainbat lagunek, enpresek, familiek, eta tartean bizitza dago. Eta bizitzan gauza asko gertatzen dira, izan daiteke, orain etortzen zaigu gora lagun batzuekin hitz egin du, eta urten haber lekuko hartuko dute, heriotza bat arteko ez ziren indartsu sentitzen, baina ziur naiz hurrengoan eginen dutela, eta hurrengoan mugituko zaiena ikaragarria izanen da, ez? Hor, pertsona bat galdu dute, pertsona horrek egin ditu bere lanak euskararen alde, eta seguramente familian zentratuko dute pixkate euskararen kontuan, ez? Eta hor beraiek orain falta somatuko dute, baina hor dute ere erabiliko dugu korrikaren lekukoa pertsona horren lekuko hartzeko aitzakia eta pertsona horrek egiten zituen lanak egiteko, ez? Orduan, pixkat adibide hau ikusteko horrek ere mugitzen gaituela, ez? Pixkat gure emozio horiek mugitzen gaituela. Esango zenuke, neurri txiki batean korrikak pertsonak aldatu ditzakeela? Txiki eta igual handi ere bai, ez? Nik uste du bai, ez? Guk askotan erraten dugu, korrika, jendea hurbildu da euskaltegira, eta mundu berri bat ezagutuko duela, ez? Bertze eta aurreko batzuk jantziko ditu. Euskararen mundura etortzenen jendea lehen zenbat eta gero ebertze bat. Hori ez diot nik, hori erran digute guri ikasleek, ez? Zenbat ikasi duten, zenbat ezagutu duten eta zenbat ikusi duten, eta etorkizunean zenbat olako izanen dituen, ez? Ikusi, ikasi eta bizitzeko. Orduan, korrikarekin batean olakoak ere gertatzen dira eta gertatuko direla erranen nuke, ez? Hurbildu da eta berdin du agian euskaraduna izan edo ez, ez? Euskaldunak komunitate bat ezagutuko du eta nik uste dut komunitate horrek ere pertsonak aldatzen dituela, eta euskalduna ez den pertsona hori ere nik uste dut aldaketa handiagoa eginen duela, baina izanen duela eta eginen duela. Beraz, laburbilduz erantzuna da, zalantzari gabe bai. Ados. Euskaltegiak aipatu dituzu orain, zein izango zenuke dela orain euskararen egoera eta horrekin lotuta euskaltegien egoera, AEK-aren egoera? Uste dut lehen aipatu dugala, ez? Oldarraldia, larrialdi linguistikoa, hitz hauek asko entzuten ditugu. Igual gehien bat gure inguruan, ez? Euskaldunon inguruan, eta hori zer da, gaur egun daukagun egoera ez dela bat ere ona, ez? Euskaldunok euskaraz egiten dugu, zu eta biokari gara hemen euskaraz egiten, ez da inor etorriko gu zigortzera garai batean gertatzen zen moduan, baina ez dakit, udal batek ezin du bere hizkuntza politika gauzatu, ezin ditu lan deialdiak euskaraz egin, epaile batek edo sindikatu batek erranen diolako kontuz hau ezin da egin, beraiek diote eskubideen terminotan kokatuko dute hori, eta hala kokatzen dute beraiek, ez? Orduan, oraindik bada lan handia egiteko. Euskaltegiak eta helduen alfabetatzea lehenengo lerrora pasatzeko garaia ere bada. Helduen alfabetatzean aurrera pausoak egon dira,
Guk adibidez doakotasuna aldarrikatzen dugu, euskara ikastea doan beharko luke izan, eta horre argi dago, ze neurriak jarri direnean gobernutik, jendea hurbildu da euskaltegietara, ez? Hain zuzen ere orain, EAen badira ja urte batzuk olako neurriak zehaztu dituztela, edo ezarri dituztela, Nafar gobernuak ikasturte honetan lehenengo aldiz iragarri du abat hasiera mailarako, edo lehenengo aldiz euskaltegira hurbilduko diren horiei guztiendako doakoa izanen dela euskara ikastea, eta zenbakiak ikustea baino ez dago, ez? Jende asko hurbildu da euskaltegira, jende asko eman du izena, eta hori gobernuak egin duen neurri horregatik, ez? Hor argi dago borondate bat badagoela, eta gobernuak doakotasuna aldarrikatuz gero, ezarriz gero, barkatu, ebide eginen dela, helduen euskalduntzean aurrera egin ahal izateko. Zonifikazioa aipatu dugu lehen, ez? Oraindik egun zonifikazioa dugu, Nafarroan euskara ofiziala izan beharko litzateke eta horrela onartu beharko litzateke, eta horretarako oraindik ere lan egin behar da, eta igual laburtuz horre utziko nuke pixkat, luze jotzen aldu, euskararen egoeraren inguruan, igual jende bat ere zertzen alda hemen bueltan horren inguruan hitz egiten, baina igual nik hiru edo lau zertzela da horiek mailaren gainean jarrita horre utziko nuke igual. Zer erronka ditu euskarak gaur egun lehen ez zituenak? Lehen ez zituenak eta zituenak, utziko jazu igual aipatzen nik igual saiatuko naiz igual antolatzen pixkatxo bat buruan dituan erronka batzuk. Lehen ez zuen bat igual da, lehen aipatu dana, ez? Barkatu. Euskaltegien helduen alfabetatzea lehen lerrora ekartzea, ez? Eta doakotasuna zera, ez? Lortzea edo. Zonifikazioarekin amaitzea, erranen dut hizkuntza politikak egitea euskararen inguruan, baina hizkuntza politikak egitea ez gaur egun egiten diren hizkuntza politikak, baizik eta euskararen normalizazioa bilatuko duten hizkuntza politikak, parentesi txiki bat eginen dut, ez egitea ere hizkuntza politika egitea da. Jende askok nahaztu nahi gaitu, baina hori ere argi utzi behar dugu. Eta euskararen kontra egiten diren gauzak ere hizkuntza politika. Horregatik diot hizkuntza politikaren kontua. Eta erronka garrantzitsua da, nik uste dut, euskara ahora ekartzea. Erran nahi dut, erabileran aurrera egitea eta hor jende gehiagok erabiltzea euskara, ez? Hor ikusten ari da ere, hainbat ikerketa egon dira euskararen erabileraren gainbehera, hitza erabiliko nuke. Alegia, nik uste dut nahiko gorakako marra bat egon dela azken urtetan, hor lan handia egon da, ereduak ere gora egin izan du, hitz egiten nahi nahi orokorrean Euskal Herrian, baina ematen du iritsi garela, ez? Zera tontor batera eta hortik ja zoritxarrez ez dela horrela, naiz eta dereduak gora egin eta orduan hor bai daukagu erronka handia, eskolak euskalduntzeko bideak asmatu behar dira. Nire ustez eta uste dut ez naizela bakarra hori pentsatzen duena, horre atera direlako ere horren inguruko hitzak eskolak ez du euskalduntzen, eskolak euskara erabiltzen du, baina gero eskolan dauden ume, gazte eta pertsona horiek guztiek ez dute gaitasunik euskara erabiltzeko, ez? Orduan hor egin behar da kriston lana eta horrek kriston erronka dagola erranen nuke jende hori guztia hurbildu dadila korrikara, eta korrikara hurbiltzen den jendea hurbildu dadila korrikara, ez dadila hurbildu korriendora. Alde handia dago, eta sentimentutatik hasita jarrerarekin bukatuta, ez? Nik uste dut hori izan daitekela
dagoen erronka handi bezain polita. Aipatu dituzu pixka bat egoera linguistikoa, egoera soziala, horiek pixka bat begiratuta, esango zenuke gaur egun existituko ez balitz korrika sortu beharko genukela, edo posible litzakeela korrika sortzea? Gustu dut, galdera berez erantzuten dela ez etorri garen zeratik, ez? Nafarra naiz, Nafarroan bizi naiz, eta Nafarroan bizi dut, guztiok bizi duzuen moduan, euskararen inguruko egoera hitza erabiliko dut. Hori horrela den bitartean, eta soilik horri begira, korrika zigurrenera existituko da. Eta gaur egun korrikarik ez balego, korrikarik egon izan ez balitz, hau ja egon izan ez balitz, baina irudikatzen dut, korrika egon da egoera sonifikazioa baldin badugu, korrikarik egon izan ez balitz, ez dakit. Zerariko berenean, oraindik ere sonifikazioa izanen genuke, ez? Orduan, argi dago, korrikaz baldin bada zerbait asmatu beharko genukela, ez? Ojala gaur egun gaitasuna edukiko bagenu, olako gauzak asmatzeko, ez? Euskararen aldeko kontuak. Zorionez, bat asmatu egiten dugu, ez? Euskaraldia asmatu zuen, ere? Hor bertze norbaitzuek, ez? Asmatu zuten. Eta hori ere ekimen berritzailea da, baina ez balego, erranduan moduan norbaitek eman beharko lioke buruari, eta berak edo talde batek zerbait pentsatu, ze oraindik ere egun euskarak ez du egoera ona. Bukatzeko denbora pixka bat luzatzen ari zaigula, azkeneko galdera bat. Korrika, aurten, martxoaren 19tik 29ra, ezta? Atarratzetik Bilbora. Horixe. Antolatzaileen ikuspuntutik, batez ere, gero partidua zela, botani baldin baduzu ere bai, nola aurre ikusten duzue? Nire parte hartzea edo orokorrean? Orokorrean. Nik aurre ikusten dut puntual hasiko dela, puntual bukatuko dela, hori oso antolatzailearen, ez, zera horretatik. Ikusten ari garenarengatik, lekuko hartzeko jende pila bat ari da animatzen, eta ziurrenera jendea kanpoan geldituko da, hori lekukoaren zera horretatik, nahiz eta gero parte hartzeko aukera izanen duen. Ikaragarrizko parte hartzea izugarria izanen dela, ez parte hartzea, atarratze txiki geratuko da, eta Bilbo txiki geratzea zailagoa da, ez? Begira ze bi herri edo konparatu ditugun, baina nik uste dut Bilbo ere txiki geratzen ez baldin bada oso hurbil egonen dela, ez? Nire parte hartzea, egun horietan lana izanen dugu, antolatzaileok, egia da, pertsonalki atarratzen behin hasita lanaren volumena jitsi egiten dela. Hor ja baituzu lan puntualak, korrika bitartean egin beharrekoak, eta horrek ere albidetuko dut nire honek familiarekin edo lagunekin korrika egiteko aukera dukitzea. Eta gero esperantza dut korrika honek berriro ere barruak mugituko dituela, eta parte hartu duen ehuneko, ez dakit, isa batek euskararen kontzientzia gehiago hartuko duela eta erabilerarako jauzia eginen duela, orain arte igual gehiegi erabiltzen ez zuelako edo. Ziur nago ala izango dela. Mi esker etortzagatik, hasiera ez dakit aipatzeko azken gauzaren bat daukazun, komentatu ez dugun zerbait. Ez, igual besterik gabe eran dio jendeari, hemen gauza asko aipatu ditugu, korrikan parte hartzeko moduak asko dira, guk badugu web orrialde bat, korrika.eus helbidea duena, igual jendeak egiten aldu hor kuku bat, edo gure aplikazioa jeitsi horre berriak zeratzeko telefonan, eta animatu parte hartzera, eta bereziki orain arte eguneroko horretan euskara erabiltzen ez duen Xaloa telebistako ikusle horri, erabileran jauzia egitera animatuko nuke, eta mezu hauen zabalpenare egin dezagun
inguruan. Oso, Asier, mi esker etortzeagatik, ikusiko gera Euskal Herriko kaleetan zehar korrika, eta hurrengon arte. Oso hangi, esker mila zuei. Asteazkenean, hodeiak ugaritu eta zaparradak botatzeko probabilitatea areagotu egingo da. Hegoaldeko haizeak tarteka gogor joko du eta temperatura suabeekin jarraituko dugu. Zerua lainotuta agertuko da eta zaparradak egingo ditu. Sarriago egingo du euria Araban eta Nafarroan. Elurkota 1000 metro inguruan egongo da hasieran, baina arratsaldean 1500 metrotik gora igoko da. Ostegunean, temperatura apur bat igoko da. Hegoaldeko haizeak gurekin jarraituko du beste egun batez eta temperatura 16-18 gradu inguruan ibiliko da Kantauri isurialdean. Egunaren lehen partean zerua ia erabat estalita egongo da, batez ere barnealdeko eskualdeetan. Arratsaldean aldiz, ostarteak zabaldu egingo dira. Egunean zehar zaparradak egingo ditu tarteka eta bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da egunaren lehen partean. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo Manol, ongi etorri gaurkoan gurera, zer moduz? Kaixo guztioi, oso ongi gai. Konta iguzu lehenik eta behin nortzera, nun izatozen? Bueno, Imanol Karrera naiz, labeko bozeramaile Nafarroan, eta gia esateko sindikalismoan murgilduta. Nik uste dut sindikalismoa beharrezkoa den tresna bat dela, eraginkorra garela Nafarroan, eta momentu honetan lan horretan erabat murgilduta. Erregistratu berri duzue martxoak 17an greba orokorra, ezta? Zergatik martxoan 17an, zergatik orain? Orain dan momentua batez ere elkarrizketa eta negoziaziorako ate guztiak itxi digutelako, ez? Ate guztiak itxita beharrezkoa ikusi dugu martxoaren 17an Nafarroan, Hego Euskal Herrian, greba orokor bat deitzea gutxieneko soldata propio baten alde. Askotan, Maria Txibit edo enpresariekin biltzen garenean esaten digute serie eta negoziatu egin behar dugula. Hori egin dugu gai honen bueltan, eta ikusita ez dutela inolako borondaterik aldarrikapen honen inguruan hitz egiteko, sindikalismotik dugun erantzun handienetako bat da greba orokor bat deitzea, eta hori da hain zuzen ere erregistratu eta egingo duguna martxoaren 17an. Zein da greba honen leloa? Soldatako betu aberastasuna banatzeko. Ikusten baldin badugu egoera sozioekonomikoa zein den, denok argi dugu langileok ditugun diru sarrerak ez nahikoak direla modu duin bat bizitzeko hemen Nafarroan. Bi Nafarretik bat diru eskasekin bizi da. 1.500 eurotara iristen ez diren soldatekin biziari da jendea. Eta ikusten duguna da horri buelta bat eman behar digula, Nafarroako ekonomia hazkunde fase batean dago, gora egiten du, baina aldiz langileok gero eta pobreagoak gara. Nafarroan langile pobreak daude momentu honetan, hau onartezina da termino sozial eta demokratikoetan, eta horregatik ikusten duguna da sortzen duguna aberastasuna modu duin batean banatu behar dela, modu justu batean banatu behar dela, eta hori hain zuzen ere soldaten bidez egin behar dela. Bizi kostua igotzen ari da, baina soldatak ez dira inbeste igotzen ari. Aipatzen zenuen jende ez dela iristen bizi kalitate duin batera, zertan nabaritzen da hori? Esan behar da langileok pairatzen ari garela pobretze prozesu orokortu bat, ez? Eta azken hamarkadetan erosahalmena galdu egin dugula, eta sindikalismoaren bidez, borroka sindikalaren bidez, erosahalmen hori berreskuratzen saiatzen ari garela sektore guztietan eta lantoki guztietan.
Hala eta guztiz ere ikusten duguna da enpresarien aldetik ez dagoela borondaterik eta ez daudela egoerak eskatzen duen mailan benetan ongi ezatea bermatzeko Nafarroan. Ez daude prest negoziatzeko eta benetan borroka gogorrak izaten ari gara langileok behar ditugun diru iturriak soldaten bidez bermatzeko. Beraz, ikusten duguna da momentu honetan horri muga bat jarri behar diogula eta iritsi dela momentu bat modu kolektibo batean borrokatzeko diru iturri duinak bermatzeko. Patronala esan bezala ez dago horretarako prest, esaten du Nafarroan gainera diru gutxiago ordaindu nahi diola Nafarroako ogasunari, ez ditu zergak ordaindu nahi, baina horrekin batera ez dago prest gure soldatak hobetzeko. Eta gu hori ez dugu onartuko, esesko horien aurrean askotan esan diegu erantzun sindikala eman behar geniola, kaleetan eta lantokietan, eta hori da egingo duguna. Ze sektoretan bizi da egoera larriena? Bueno, hau ondo aztertuz gero ikusten duguna da estatalizazioak kalte egiten diola langile guztiei, ez? Espainiako araudian edo Espainiako hitzarmenpean dauden sektore horiek egoera askoz prekarioak dituztela, ez? Baldintza guztietan eta soldatei dagokionez ere bai. Beraz, aldarrikatzen duguna da negoziazio kolektibo hori Nafarrora ekarri behar dugula. Hemen Nafarroan langile guztien lan baldintzak erabaki eta negoziatu behar ditugula. Beraz, estatalizazioan dauden sektore horietan, adibidez, orain Iruñeko udaletxean lorezainak borroka bat egin dute, hitzarmen propio bat izateko. Borroka sindikalari esker lortu dugu, baina beraien baldintzak zeuden estatu mailako hitzarmen batek ezartzen zituenak, eta oso prekarioak dire. Soldatak ziren 1.000 eurokoak, pixka bat goitik, ez? Orduan, orain lortutako akordio hori esker, soldatak igoko dira eta epe batean 1.500 eurotara iritsiko dira. Beraz, hor da adibide argi bat, non estatutik ezartzen baldin badizkigute lan baldintza horiek Nafarroakoak baino prekariokoak dira. Eta horrekin batera, azpimarratu behar da, soldatei dagokionez egoera prekarioan daudela gazteak, emakumeak eta langile migranteak. Horiek dira sektore zaugarrienak, eta berez borroka hau ere beraiei begira egiten da. Borroka kolektibo bat da, guztiontzako onuragarria izango dena, baina badaude sektore eta langile batzuk beharrezkoak dutena gutxieneko soldata propio bat, ahalik eta lasterren Nafarroan ezartzea. 1.500 da eskatzen da zuen gutxieneko soldata, zergatik zifra hori, zergatik ez 1.600, 1.200... Bueno, guk esaten duguna da borondate osoa dugula negoziatzeko eta horrekin ere praktikoak izan garela. Askotan esaten digute, zuek egiten duzuen aldarrikapenak oso goian daude, maksimalismoan kokatzen zarete, eta hori ez da egia. Guk gutxieneko soldataren inguruan ezarri dugun kopurua bat egiten du Europa mailan ezartzen diren irizpidekin. Adibidez, Europako eskubide sozialen kartak esaten diguna da, ezarri behar den gutxieneko soldata izan behar dela Nafarroako bataz besteko soldataren 160. Eta hori ekartzen baldin badugu Nafarrora, daude 1.400 eta 1.500 euroren artean, eta hori da guk zehaztu dugun kopurua. Beraz, bat egiten dugu Europak ezartzen dituen irizpideekin, eta ikusten duguna bada, Nafarroa Europari begira jarri behar dugula, eta gainontzeko herrialdetan ezartzen den moduan, kopuru horiek ezarri behar ditugula, benetan bizitza duina bermatzeko Nafarroan. Aldaketa honek zenbat langileri ere egingo lieke Nafarroan? Esan bezala, askotan esaten dugu ez, Nafarroan, eta hori Txibitek asko esaten du ez, Espainiarekin alderatuta Nafarroan oso ondo bizi dela, eta esan bezala, Nafarroan, bi nafarretik bat, egoera prekarioan bizi dela diru eskasekin. Hori kopuru batera eramaten baldin badugu, esan dezakegu Nafarroan 80.000 langile daudela egoera horretan. Beraz, beraiek izango litzateke modu zuzenean onuragarriak gutxieneko soldata
soldata bat ezartzen baldin badugu Nafarroan. Baina horrekin batera esan behar dugu greba edo aldarrikapen hau ez dela elkartasun ikuspegitik ikusten den aldarrikapen bat gainontzeko langilei begira. Benetan gutxieneko soldata propio bat ezartzen baldin badugu Nafarroan, benetan 1.500 eurotara iristeko lortzen baldin badugu, horrek soldatak jarriko zituen agenda politikoaren erdigunean, negoziazio kolektiboan, eta horrek eragin positibo izango zuen gainontzeko soldatetan. Esango genuke, gainontzeko soldatek ere gora egingo lukete, benetan esarritako orubea duina eta egonkorra delako. Beraz, denok bat egin behar dugu momentu honetan borroka honekin, guztiontzako ona izango delako eta benetan modu kolektibo batean eta justu batean aberastasuna banatzeko aukera ematen duelako. Badago jendea esaten duena soldaten igoerak enplegua suntsitzen duela. Zuek horren aurrean zer esaten duzue? Errealitatea besterik ez dela ikusi behar, ez? Eskuinak eta enpresariek hori esaten zuten Espainiako gobernuak igo nahi zuenean gutxieneko soldata. Igo zuen enpresariekin akordioa itxi gabe eta ekonomia ez da erori, enplegua ez da suntsitu eta kontrara ekonomiak gora egiten du eta enplegua sortzen ari da. Beste gauza bada ze baldintzetan sortzen ari den. Baina, errealitateak gainditu ditu zorionez diskurtso horiek eta argudio horien gainean ere edo horien aurrean esan dezakegu gure aldarrikapena guztiz egingarria dela, posiblea dela eta ona izango dela ere enpleguaren eta ekonomiaren ikuspegi horretatik. Aipatu dituzun 80.000 langile horietatik, zer aldatzen da langile arrunt batentzako soldata 1.500 eurora igotzen denean? Nik uste dut aldarrikapen honek bete-betean konektatzen duela jendeak egunerokotasunean dituen beharrekin. Aintzat hartzen baldin badugu egungo soldatak esan dezakegu etxe bizitza ordaintzeko gure soldaten 40% bideratzen dugula. Beraz, gure soldatak, oinarrizko soldatak igotzen baldin badira, etxe bizitzari zuzendutako kopuru hori jaitsiko zen eta modu lasaiago batean bizitzeko aukera izango genuke. Beraz, soldatak igotzen baldin badugu, erosalmena berreskuratuko genuke, pobretze prozesu horretatik lehenago edo beago aterako ginateke, eta esan bezala aberastasuna banatuko genuke, beraz jendeak nabarituko du. Oso zaila da Nafarroan bizitzea 1.500 eurotara iristen ez diren soldatekin. Hitz egiten dugun eragile guztiekin hori konfirmatzen digute. Hitz egiten baldin baduzu lantokietan langileekin hori agerian geratzen da. Momentu honetan zoritzarrez eta hau tamalgarria da langile pobreak ditugu Nafarroan, eta ez dago inolako zalantzari gabe soldatak hobetzeak onuragarria dela gizarte osoarentzat. Eta hori ere ikusten ari garela Espainiako gobernuak aldabakartasunetik, sindikatu batzuekin hala adostuta, igotzen ari delako gutxieneko soldata eta ez delako ezer gertatzen guretzat. Ez nahikoa da kopuru hori, neurri hori, eta horregatik eskatzen dugu Nafarroako ikuspegitik hemen erabakitzea. Aipatzen duzue, gutxieneko soldata hori hemen erabakitakoa dela eta azpimarratu egiten duzue. Zergatik da garrantzitsua hemen erabakitakoa izatea? Soldatek erabateko lotura izan behar dutelako gure herrialdearekin eta batez ere gure herrialdean dagoen egoera sozioekonomikoarekin. Orain igoko dute Espainiako gutxieneko soldata, 1.200 eurotara pixkat gehiago jarriko dute, baina kopuru hori ez da nahikoa Nafarroan. Esan bezala, Europako irizpideak aintzat hartzen baldin baditugu 1.500 eurokoa izan behar da. Beraz, alde handia dago eta esan dezakegu hor Espainian erabakitzen den eta sartzen den soldata hori ez dela baliagarria Nafarroan. Eta hau ez da ezer traumatikoa. Beste herrialde batzuen adibidea aintzat hartzen baldin badugu ikusten dugula estatu baten baitan soldata ezberdinak ere daudela herrialdeka.
ikuspegi konfederal batetik eta orduan hori egingarria da. Guk ondo ikusten dugu Espainiako gutxieneko soldata igotzea, orube hori ezartzea, baina guk bat egin behar dugu gure realitate sozioekonomikoarekin. Eta Nafarroak izan behar ditu tresna propioak ondo bizitzen dela bermatzeko. Eta horretarako beharrezkoa da gutxieneko soldata bat Nafarroan ezartzea gure indar korrelazioaren arabera, gure realitate sozioekonomikoaren arabera eta ditugun aukeren arabera. Guk esaten dugu askotan autogobernuan erabat kokatzen den aldarrikapen bat dela eta beraz Nafarroko gizarteak entzuten baldin badugu denek modu zabal batean ados gaude Nafarroak gero eta eskuduntza gehiago izan behar dituela aurretik ditugun erronkei heltzeko, beraz egin dezagun posible gutxieneko soldata bat erabakitzea hemen Nafarroan. Bi biderekin saiatu zerate, elkarrizketarekin aipatu duzu eta herri ekimenekin ere bai, zer gertatu da bide horiekin? Esanguratsua izan da Nafarroan gertatu dena. Alde batetik lehen esan bezala, askotan esaten digute serie eta negoziatu behar dugula. Hori egin dugu, modu praktiko batean, araudiak agintzen duen bezala, deitu genituen enpresariak UGT eta Comisiones Obreras negoziatzera, eta dena pres genuenean 5 minutu lehenago esan ziguten ez zirela bertaratu behar. Aldez, abisua eman zuen lehenak enpresariak izan ziren, eta ondoren UGT eta Comisiones Obreraseko mezuak jaso genituen. Guretzat tamalgarria da sindikatu batzuk, kasu honetan UGT eta Comisiones Obreras, enpresariekin lerrokatzea. Sindikatuok langileon interesak defendatu behar ditugu. Eta ez da onargarria enpresariekin aliantza batean murgilduta egotea, eta beste alde batera begiratzea. Eta gero esan bezala, onartezina da enpresarien aldetik beraiek ezarrita duten bete beharra ez betetzea. Beraiek ere negoziatu behar dute, horretarako lanbide arteko akordio baten aukera dugu, guztiz legala eta posiblea dela, eta horri uko egin diote. Esaten duen bitxia dela eta esanguratsua dela Nafarroan gertatu dena, batez ere UGT eta Comisiones Obreras EAen, Euskal Autonomia Erkidegoan, defendatzen dutelako gutxieneko soldata propio bat. EAen kritikatu dutelako enpresarien borondate eza negoziatzeko. Orduan ez da ulergarria, zergatik EAen posiblea dena Nafarroan ezinezkoa den. Eta hori da momentu honetan azaldu behar diotena Nafarroako langilei. Ze beraien jarrera guztiz korporatiboa da, ulertezina eta kaltetzen du zuzenean Nafarroako langileak. Erakunde horien partetikan borondate politiko falta somatzen duzue. Zergatik uste duzue dela hori? Bai, Nafarroako gobernuaren aldetik ere beste alde batetik begiratu dute. Auzi honetan, Nafarroako lehendakariak ez du defendatu gutxieneko soldata propio bat. Eta guretzat hori harrigarria da. Nafarroako lehendakaria zaren enean, suposatzen da Nafarroako langile guztien interesak defendatzen dituzula. Eta ez dago, esan bezala, inolako argudiorik esateko Nafarroan gutxieneko soldata bat izatea kaltetzen duela Nafarroan, justo kontrakoa, ez? Eta ikusi duguna, Nafarroako gobernuak duen jarrera politika zarrarekin lotuta dagoela. Eta kasu honetan, Zeneko enpresarien eta UGT eta Comisiones Obrerasen interes korporatiboak defendatzen ari dela. Eta hori ez da onartezina. LAB eta ELaren artean, ordezkaritza sindikalaren 150 ordezkatzen dugu. Gurekin eseri behar dira, gu entzun behar dute, eta akordio batera iritsi behar gara. Nafarroako gobernuaren aldetik zein den egon behar den jarrera, enpresariak interpelatzea, ezertzeko eta negoziatzeko. Eta kasu edo berdina egin behar dute UGT eta Comisiones Obrerasekin. Beraz, salatu dugu irmoki eragile guzti hauen aldetik dagoen jarrera onartezin hau. Zergatik erabaki duzu egitea greba orokor bat eta ez beste mobilizazio mota bat? Jasotako eseskoak gogorrak izan direlako. Eta esesko horiek esan bezala termino politiko, sozial eta demokratikoetan onartezinak direlako.
Batzuek esaten digute ez dagoela aukerarik Nafarroan gutxieneko soldataren inguruan hitz egiteko. Batzuk esaten digute Nafarroan ez dela hitz egingo langileek behar ditugun neurriaz. Baina aldiz, patronalak ezartzen du abiadura handiko trena edo ezartzen du absentismoaren inguruan sortu duen mantra. Esaten du langileok ez goazela lanera, ez ostiraletan, ez astelenetan, baina esan behar dugu pasaden urtean 30 langile hil zirela prekarietatearen ondorioz beraien lantokietan, eta esan behar dugu prebentzioari dagokionez enpresariek huts egiten dutela astelenetan, asteartetan, asteazkenetan, ostegunetan, ostiraletan, larunbatetan eta igandetan. Eta hau tamalgarria da. Eta beraiek esaten digute soilik absentismoaren inguruan hitz egin behar dugula. Beraz, ikusten genuna esesko larria dela ikuspegi horretatik eta erantzun bakarra greba orokorra zela. Bide guztiak itxi direlako, esan bezala enpresari eta sindikatuekin negoziazioa, baina ere parlamentuan egin nahi genuen bide hori Espainiako kongresuari baimena eskatzeko gutxieneko soldata arautu ahal izateko Nafarroan. Beraz, bide guztiak itxita langileon aukera bakarra greba orokorra da. Eta greba honen greba orokor deialdi honen atzean esan daiteke enpresari eta gobernuaren utzikeria dagoela eta beraiek direla arduradun nagusiak. Patronalari eta beste instituzioei zemezu bidali nahi diazue greba honekin? Eseri behar direla. Langileak determinazio osoa dugula gutxieneko soldata propioa ezartzeko Nafarroan. Eta esan bezala, aldarrikapen honek lotura dauka langileok egunerokotasunan ditugun beharrekin. Egoerak hala eskatzen duelako. Diru iturriak behar ditugu modu duin batean bizitzeko. Eta soldatak eztabaida politikoaren erdigunen egon behar direlako. Baina batez ere, aldarrikapen hau erabat egingarria dela. Eta gu konbentzituta gaude aldarrikapen hau lortuko dugula. Duela urte asko esaten ziguten lan ikuskaritza propio bat izatea Nafarroan ezinezkoa zela. Gobernua eta alderdiak eta enpresariak horren aurka zeuden. Baina orain, bada momentuan Ontxibitek eskatu dio Espainiako gobernuari eskuduntza hori Nafarrora ekartzea. Lortu dugu borroka sindikalari esker. Beraz, greba orokor honekin ondo landuta, benetan eraginkorrak baldin bagara lantokietan eta kalean, eta horretarako lanean gaude, ikusten duguna da egingarria eta lortu dezakegun epe ertainan lortu dezakegun aldarrikapen bat dela, greba hau mugarri bat izango dela borroka eta bide horretan, eta aukera daudela. Barkatu. Zer espero dezue gertatzea martxoaren 17an? Bueno, esan bezala lanketarekin gaude, nik askotan esaten du, sindikalismoan murgilduta gaudenontzat greba orokor bat beti badela bizipen kolektibo polit bat eta ere bizipen individual bat. Benetan betiko usten dizun zerbait dela. Ja lanketa horretan gaude, ilusionatuak, emozionatuak, determinatuak, aste hauetan delegatuekin bildu gara, asanblada ezberdinetan, Nafarroa osoan egin ditugun asanblada guztietan, Nafarroan laben ia 400 delegatu bildu ditugu, aktibatu ditugu, eta ikusita zein den langileen aldetik dagoen prestutasuna, espero duguna da greba orokor egun hori arrakastatsua izatea, eraginkorra izatea, eta benetan mugarri garrantzitsu bat izatea gutxieneko soldata lortzeko bide horretan. Horrela aurreikusten dugu, oraindik badugu denbora, greba batzordeak sortzen ari dira Nafarroa osoan ere herri eta auzo guztietan, grebaren aldarrikapenak zabaltzeko herrietan, baina herri eta auzoak ere martxoaren 17an gelditzeko, eta nik uste dut hori guztia aintzat hartuta greba orokorra ondo aterako dela, eta esan bezala mugarri garrantzitsu bat izango dela bi horretan.
Eta grebaren ondoren, martxoaren 17 ondoren, zer, zein da hurrengo pausoa? Patronala interpelatzea, patronalari begirako presioa areagotzea eta gauza bera Nafarroako gobernuarekin. Dugun aukera bakarra da gutxieneko soldata propio bat ezartzea Nafarroan, izatea. Eta hori lortu arte ez dugu etxiko. Beraz, greba orokor honek emango digun bultzadarekin eremu guztietan, lantokietan, kaleetan, zein instituzioetan presioarekin jarraituko dugu eta hori izango da hartuko dugun misioa martxoaren 17-aren ostean. Nori egiten diezue dein greba honetarako? Langile guztiei zuzenean, lantokietan, lan ezberdinetan, sektore ezberdinetan dauden langile guztiei eta ere langabezian dauden horientzat, pobrezia arriskuan dauden 115.000 langile horiei begira. Baina batez ere esango nuke gizarte osoarentzat dei bat egiten diogula. Nafarroako ikuspegitik hau beharrezkoa da. Etorkizunen erronka handiak ditugu, tresnak eskatzen dituztenak, eta Nafarroako autogobernuan oinarritutako aldarrikapen bat dela. Beraz, Nafarroa osoarentzat ona den aldarrikapen bat eta neurri bat denean Nafarroa osoari begira jartzen gara eta dei egiten diegu modu masiboan egun hauetan, baina batez ere martxoaren 17an kalera ateratzeko. Bukatzeko azken pare bat galdera egingo dizkizut. Zemezu bidaliko zenioke greba egitearen zalantza daukan pertsona bati? Askotan esaten digute grebak egiten ditugula, baina gero ez daudela horren atzean lorpen zehatzak. Kasu honetan lorpen zehatz bat eskuratuko dugu. Ez dugu inolako zalantzarik gutxieneko soldata lortuko dugula Nafarroan. Baina hori lortzeko, hori ahalik eta lasterren izateko langileon bultzada eta indarra behar dugu. Eta kasu honetan ez dugu zalantzarik izan behar. Jendeak badaki nola dagoen, jendeak ezagutzen du zein den bere soldata, eta badaki ez nahikoa dela. Denok ados gaude, 1.500 eurotara iristen ez diren soldatekin ez dugula bermatzen bizitza duin bat. Beraz, hori aintzat hartuta beharrezkoa da kalera ateratzea. Inolako zalantzarik gabe. Grebak eraginkorrak direlako. Ikusi besterik ez da, ikusi behar Nafarroan ditugun lan baldintzak estatukoak alderatuak. Alderatzen baldin baditugu, ikusten ditugu hemengoak hobeagoak direla. Eta hori izan da, hamarkadetan belaunaldi ezberdinek egin duten borrokari esker. Beraz, borrokatzea merezi du, eta ikuspegi horretatik langileok, zalantzarik gabe denok batera, martxoaren 17an atera behar dugu. Inkluso UGT eta Komisiones Obreraseko afiliatuak. Badela momentua benetan Nafarroako autogobernua, Nafarroako lan baldintzak betetzeko. Beraz, siglen gainetik ere, deialdia luzatzen dugu denok elkarrekin eta batuak kalera ateratzeko. Bukatzeko, zer dago jokoan martxoaren 17an? Langileon aberastasunaren banaketa bermatzea eta langileok sortzen dugun aberastasun hori eskuratzeko. Helburua bada Nafarroan modu duin batean bizitzea. Horretarako eskubidea dugu. Termino politiko, sozial eta demokratikoetan bermatu behar da. Hori irabazteke dugu, hori bermatu dezakegu, bada merezi duen erronka eta horri begira jarri behar gara. Mila esker, Imanol, gurera etortzeagatik gaur, ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahi duzun, azken zerbait aipatzeko daukazun. Zuei eskertzea egiten duzuen lana, ematen diguzuen aukera hau, greba orokor baten deialdia zabaltzeko. Eta hori eskertzekoa da, eta esan bezala animatzea langile guztiak martxoaren 17an gutxieneko soldata propio baten alde egingo den greba horretan parte hartzera. Ongi etorriak izango zeratela, mila esker. Eskerrik asko zuei. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe.
Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.